hemen dugu Sofia, lau estrepo etxeko modukua, bale? Hau da modu erresa, estrepuk etxekua, bantzarreguerako egun baterako, da modu harina eta desente urtekun, bale? Ez da, modurik egokitzen. Horrek txikot lodu jonek, dagoz beste lau txikinagoa, bale? Bentsat, orduan, amendik atarakuz, lau estrepo etxeko moduan. Soltakuz, banan, non gauz txikotari bihurrizak entza. Bueno, ikusten da moduan, hau txikota da osatuta, beste lau finauak. Bat soltatot ja, hau, eta hemen dauzandik beste hiru, gero soltako deuzen. Esan du moduan, lau estrepo etxeko beste tarakuz, amentik sokalo ditxe. Vale. Hau da, esan dugu moduan modu erresa estrepo etxeko, bantzarregunerako edo, pasalior del paso zaten dala, ez da? Desentu urteten dago eta batez ere, harin etxen da. Zaitxik etxen da harin, baina behonek, ikusten duzu moduan, daukoz ja bihurrizak entzan duz. Vale, orduan, emango gitzu gora bera, estrepun tamainua, nahi duguna, nik normalian hauzi tamainu erabiltzen dugu, gure antzarretako erremultarako, eta hasiko gara geldi-geldika, bueltak emoten. Esan duguan erresa da, zeia behoneketako bihurrizak entza, euretatik bihurrizetatik pasatia da. Txiko eta orduan, estutu pizkat, da pasa. Endo urrengo bihurriza, estutu pizkat, da pasa. Estutu pizkat, pasa. Estutu pizkat, pasa. Iza aiagara ja beste txikota daun lekura, eta orduan hemen ja hengo duguna da, heldu gara eta emango zau bueltia estrepuari eta hasiko gara beste alderantz, beteten, tartiak beteten. Zuzen estuta pultsu bat, ordu tartia, da, beran markaten dago, estuta pultsu bat, hemen tartia, bitxartia. Sartu, huelta. Urrengu da, bere markaten dago, handago. Estutu pizkat, bet. Estutu pizkat, urrengu tartia, bet. Gusten duzuen moduan, harindoia, zeia, bere markaten dago. Zein bete behar dan tartia. Vale, hau. Eta iza heldu gara ja, beste sokaren muturrakaz bat etxera. Bale, heldu gara, eta orduan, hau da momentua, ikusten duzu desente geratu da, igual handitxua, baina, ondo dago, eta heldu da momentua ja, lanbora pilu etxeku. Vale, emondo zau lehenengoko morapilua injar larrei barik, ikusten duzu moduan barrutik ondo beratu. Uniforme estrepu ez da morapilua ondoen jadon seinalia. Eta ja, emongo dut zau bigarren morapilua, total gogor geratzeko. Bai, emongo dut zauna da, ez dutu gara barik. Eta bakarrik eratuko zen ja, nahi duen lekutik, moztutia, amendik eramitxeen gure gero, moztu eta listo.